Bueno, gurekin Alexander Barandiaran, Ueziko irakaslea da, gauza asko esan daitezke, baina, bueno, bi gauzatxo bakarrik. Azitegiko koordinatzailea da, eta haurraren garapenaren inguruko ikertzailea, eskola, familia eta komunitate testu inguruan. Esperientzi luzea dauka, gaur jorratzen ari garen gaian, eta beraz, besterik gabe. Alexander, posible alda eskolan beldurrik gabe bizitzea? Baiz, ja, itzaldia bukatu dut. Eskerrik asko. Ya está. Bueno, igual, argumentatuko dut segaitik apurtxo bat. Bale, bueno, eskerrik asko etortzeagatik. Bai, larun bate izan da, nahiko meritu daukagu hemen egotean, ez? Bale, nik proposatuko dizuedana da, batez be, hausnarketa saio bat, ez da? Beti ikasleak komentatzen dute, beti ale zabitza, kezi hausnarketa, beti hausnarketa, ja, kokoteraino. Ez da, hemen badauz ikasle batzuk, oi batzuk, eta seguramente baietz esango de hori. Baina ez dakit dalako beste zerbait egiten edo, baina, bueno, horretan aritu naz bizita guztia, eta orduan bestei ere txapa hori sartu dut ziet, ez da, hausnartzea. Hausnartzea galderen bitartez. Bueno, erantzunak izan daitezke anitzak, ez da, baina, bueno, hori saiatuko naz. Baina, hori egiteko ere marko batetik abiatuko naz, bai? Apur bat, esplikatuz nola beldurra nola irudikatzen dugun, eta hori aintzat hartuta, joango naiz eskolara, eta hor planteatuko ditut hausnartzeko galdera batzuk. Bale, hasteko, egingo dudana da, kontatu, bizipen batzuk, ikasturte honetan gertatutakoak, bai, irakasleak diren lagun batzuek eman da, ez? Kontatuta bereiek, bai? Eta hauek dira. Aste arte eta ostegunero bezala, irurteko umea, psikomotrisidadeko gelan, ez du psikogelan eraiki dudan norma bota. Oso gogotsu asaltzen da horma botatzeko, baina momentu iristen denean, bloken artean gelditzen den utxunea bilatzen du. Beti toki berean, jolastera joateko, gaurkoan, gorputza sartzeko tamaina duen zilindro batekin topo egin du. Pozik jarri da, alai eta barrezka, barrura sartu da. Bat-batean, zilindro barrutik negarrak entzun ditut. Barrezka sartu den ume berdinenak dira. Zilindroan sartu naizenean, etzanda zegoen. Ni ikusterakoan zutitu eginda, momentu horretan pozik jarritzen zuen, ikara eseri denean etorri da. Esertzerakoan, zilindroaren barruko kolorea besterik ez zuen ikusten. Zilindroak kendu dudanean, erabat ikaratuta zegoen, negar malkoetan oiuka. Kosta saio lasaitzea, ia ezin zuen ibili, gorputza zeukan, gogortuta zeukan gorputza. Komunera joan naiz beste bizipen bat. Umerikote zegoen begiratzera. Komunoeko eskina batean ume bat topatu dut. Beldurra aurpegia zeukan eta galdetzerakoan zer gertatzen zaion, ez dite zer erantzun. Eskutik heldu eta pasillora lagundu diot. 4 urteko gelara sartu da, eta bere ezitzaia ikusi donean bertan gelditu da. Gaurkoan ume berdina izkina berean zegoen, baina bat-batean ezitzaia agertu da. Ezitzaia oso urduri zegoen. Garrasika hauz esan dio umeari. Zer egin behar duzu orain? Galtzak jaitsi, jada 4 urte dituzu, ezin zara horrela ibili, ikasi behar duzu. Umearen arpegia poema bat zen. Ikaratuta, harrituta, larrituta. Beste bizipen bat. Nek beldurra sentitzen du agerturatzen den bakoitzean. Zailtasunak dauzka jokabide binkulatiboetarako. Gogoekin gerturatzen da berdinkideen gana, baina urduritasunagatik edo batekotasunagatik batzuetan erasora jotzen du. Nek behin baino goiaetan jaso ditu eraso horiek, oso bat-batekoak izaten dira. Gaur goizean, nire atzean gorde da, gertu zegoen bakoitzean. Hasieran ez nuen ulertzen ze gertatzen zen, baina gero garbi ikusi dut. Haren mugimendu azkarrak eneren beldurra pizten zuten. Bueno, beldurra zer dan.
Ekartzen dudan ikuspegia da, Bowlbyren ikuspegia, ezta? Atxikimendu teoriaren sortzailea, bai? Eta berak edan zuen pila bat etologiatik, bale? Eta zer esaten digu, ikuspuntu honena, ekarriko izuet, bai? Nik uste dute komplementagarria dala, bai Jonek eta Mirtak komentatu duten horrekin, ezta? Nola ikusten da, jokabide hau edo bizirauteko gaitasun bat, eta gaitasun bezala ikusita. Bale, esaten du berezkoa eta bizitza guztian gure ondoan egongo dena da, horregatik lehenengo galdera posible da, ez da. Bizitza guztia, berezkoa esan nahi du genetikoki transmititu egiten dela. Honek zer ikusia dauka gizakiak, bai, bizirauteko ze estrategia, bai, evolutibo garatu dituen nola esateko. Eta hau kokatzen da, bai, gizakia sortu edo pertsona sortu zen dela milaka urteetan, ezta? Testuinguru aretan moldatzeko, gizaki guztia bezala, bai, testuinguru hartan moldatzeko estrategia gisa, bai? Eta berezkoa esan nahi duguna da, transmititu egiten dana, bai? Belaunalditik belaunaldira, eta denok ekartzen dugun zerbait da, bai? Ekarri egiten dugu, bai? Jaiotzen garenetik eriotzera arte. Bueno, esaten dana da 8. hilabetean, bai, erloju biologikoak martxan jartzen duen jokabide badala, hori esaten da. Eta aktibatu eta desaktibatu egiten dela. Estimulo desberdinengatik, bai, barne estimuloengatik eta bai, kanpo estimuloengatik, eta egoera anitzetan. Eta nola desaktibatu egiten da. Orduan, aktibatu, desaktibatu izango litzateke halako sistema biologiko bat, ez? Biologiko bat eta inkostientea, nik uste dut importantea dela, bai? Inorrez da beldurtzen kostienteki. Eta desaktibatu egiten da, bai? Beste heldu esanguratsuak lagunduta. Eta hemen dago klabe bat, ezta? Hau da, beldurra aktibatzen danean, behar dugu beste norbait, bai? Beste norbait. Oindela urte pila, bai, etologo batzuk egin zituzten esperimentu batzuetan, ez dakit ikusi dituzuen, gaur egun ezinezkoa egitea, ez, baina lehen egiten zuten tximinoekin eta, bai, eta esperimentatu zuten apur bat krudelkin ikuste, baina hortik dator ezagutza bat, eta zan tximinoei, bai, beraien ama kentzia, bai, alde batetik, eta beste alde batetik beldurtzea, bai, orduan ikusten zan nola tximinoak beldurra zeukanean, bai, egiten zuena zan nonbaitera jo, bai, baina nonbaitera jo horrek, bai, ez zeukan hor amarik, eta ikusten zan nola, umetan ikusi izan diren, bai, jokabide erregresiboak, bai, ikusten zan nolatan tximinoak sartzen zegoen atzamarra, agoan eta nola esateko autokonsolatzen zan, ez? Baina komentatzen zeurien bai, nolatan geroara ere, hainbat seinale, ez dakit, psikotiko edo, bai, konparatuta pertsonarekin agertzen zuen, ez da? Orduan, hemen dago klabe bat, eta da helduaren beharra, ez da? Bale. Jokabideek ere 4 dimensio ditu, 4 dimensio esan nahi dudana da, errealitate berearen 4 aurpegi dauzela, 4 aurpegi aldi berean, bai? Bizipen emozionala, esan genukena, emozionalari batez be lotzen zaio belduritza, irudimenezkoa edo kognitiboa, bai? Motoria eta neurovegetatiboa. Vale. Dimensio motorean, bai, denari iesa ditzen zaio, gero ikusiko dugun moduan, eta emozionalari esan dudan bezala beldurra, bai? Beldurrak, bai, hitz egiten dugu beldurra zerbait bizipen konkretu bat izango balitz bezala, baina ulertu beharko genuke intensidade desberdinekoa
izan daitekela, ezta? Eta hor euskerak, bai, hitz egiten du izualdiari buruz, ikarari buruz, lasturari buruz, bai? Hitz egiten ari gara beldurraren inguruan, baina intensitate desberdina, bai? Esango genuke, 0-tik 10-era, norbait egon daitekela apurtxu bat beldur, eta guztiz paralizatuta 10 beldur daukagunean, nola baita esateko. Bale, eta beldurra eta bere iruditeria, bai, komunikatzekoak dira. Bai, komunikatu beharra daukagu beldurra, kanporatu beharra daukagu beldurra, proiektatu beharra daukagu beldurra, gero ikusiko dugun moduan. Ez da posible, bale. Bale, dimentsio kognitiboa edo irudimenezkoa, bai? Bale, irudimenak, bai, beldurra sentitzen dugunean, bai, eramaten gaitu estenatoki mehatxagarrietara. Batez be, ikusten duguna da, beldurtuta gaudenean mehatxua ikusten dugu, batez be. Baina ikusten dugu gainera, mehatxu horreri ez garela kapaz aurre egiteko. Bai? Estenatoki horiek beldurgarria bezala bizitzen ditugu, irudikatzen ditugu. Bale. Baita ere, ikusten dugu errealitateren alderdi txarrena, bai? Eta oneri hau lotuta dago pentsamentu negatiboarekin, ez da? Jente asko, beti ari da negatiboki pentsatzen, ez da nada negatibo, bai? Ikusten dugu errealitatea eta negatiboa, iruditzen zaigu. Eta kolorea, beldurraen kolorea da beltzaren kolorea. Horregatik jantzi dute gaur beltza, Bale. Motorea. Dimentsio motorean, bai, izango litzateke mugimendu, egiten dio referentzia mugimendu multzuari. Bai, izan daiteke mugimendu berezkoa, bai, edo ikasitako mugimentua. Zer da gertatzen da, zer izango litzateke dinamika mugimentuarena? Mugimentuarena izango litzateke beldurtzen garenean, beldurra ematen digun horreteatik ies egitea. Ies egitea eta hurbiltzea segurtasuna ematen digun pertsona horretara. Esango genuke, beldur jokabideak, atxekimentu jokabidea aktibatu egiten duela. Eta horretik bilatzen dugu seguritatea. Non bilatzen dugu beti seguritatea? Pertsona esanguratsu horretan, guretzako esanguratsu eta segurtasuna ematen diguna, ez bakarrik esanguratsua dalako. Pertsona esanguratsu guztiak ez dute segurtasunik ematen, bai? Baina saiatuko gara hori egitera, bai? Orduen, ies egitera. Ies egiteko mugimentua erabiltzen dugu, ez? Dimentsio motori hori, bai? Baina, intensidade oso handia denean, gertatu daitekena da paralizatzea, eta ezin ies hori egitea. Hona? Hemenik egin. Ez, joinko maitia. Oi. Bale. Eta azkenekoa, dimensio neurovegetatiboa. Esan dugu, beldurra sentitzen dugunean, beldurretik ies egiteko hori da gure joera, bai? Berezkoak ditugun jokabide hauetan, guztietan, bai, gertatzen dena da, aktibatzen danean, bai, bere joera da desaktibatzera. Hau da, seguru ez garenean sentitzen, bai, behar dugu seguru sentitu. Eta zer da egiten duguna? Egiten duguna da edo zer gauza seguridadea berreskuratzeko. Horrek esan nahi du, gainontzeko gauza guztia bigarren plano batean gelditzen diela. Beti. Hau da, eta hitz egiten nahi ez denbora guztian modu inkostientean, batez be umearen gan, ez? Baina gugan ere bai. Orduan, behar dugu, esaten dugu, bizirauteko zan, edo da, beldurra. Orduan, ies egin behar baldin badut, gorputza prestatu behar dut ies egiteko. Eta orduan, zer behar dut? Behar dut gihar tentsioa. Ez noa ies, noa ies horrela. Eta horrela jartzeko, behar dut giharrak tentsatu. Eta giharrak behar dute oxigenoa. Eta nondik ateratzen dute oxigenoa. Behar dut giharretara eraman oxigeno hori. Behar dut giharrak aktibatu. Eta odola horra joan.
zer da gertatzen dana? Baldin badaukagu, bai, digestioa egiten ari garenean, edo danalakoa, odola parte honetan, bai, saiatuko da gorputza, inkonstienteki, eramaten giharretara eta hanketara. Zer da gertatzen dana orduan? Hainbat alterakzio, bai, digestioa alteratu egiten da beldurrarekin, bai? Eta orduan nahita, ez dut eskolara joan nahi, zer, azterketak, hainbat egoera, bai, agian ez gara konturatzen, beldurtuta gaudela, baina resultake izaten ditugu tripako mina, gozerik ez. Kasu batzutan dira, edo kasu askotan dira, horren seinale, bai, ez dago odolik. Badago odola, baina ez dago odolik, 5 litro izan da, gero dagoela. Bale, zer egin behar du bihotzarek ere bai? Ponpatu, bai, gehiago, odola, bai, zertarako eramateko, bai. Orduan agertzen dira palpitazioak, kasu batzutan takikardia, bai. Sistema arteriala zentrala uzkurtu egiten da, bai, eta tentsio arteriala gora doa. Eta arnasketa sakondu egiten da. Arnasketa sakondu egiten dugunean, bai, eramaten ari gara, oxigeno gehiago sartzen ari gara. Hori da. Eta gero txiz egiteko gogo izan dezakegu, eta aktibatzen da defensa, bai, badakogu hor sistema bat, kortisola ditzen dena, bai. Gogoratzen dut, parentesi bat kortisolarekin, ez? Nolatan, igual komentatu dut ere, bai, noizbait, nolatan egokitzapen aldiarekin, ez? Nolatan askotan pentsatzen dugun laburra dela, egin zan kortisolarekin, bai, kortisola dauka kurba normal bat izan daitekena egunean zehar, bai, pikotxo bat daukana hor, 11 kardea, eta gero jaitxe egiten dana. Kortisola berez da egunari aurre egiteko behar dugun nolabait esateko txutea. Bai, txute bat behar dugu. Zer da gertatzen dana, mehatxatuta sentitzen garenean, kurba horiek, dispara egiten da. Egin zuten ikerketa bat, goratzen dut, estatu batuetan kortisolarekin, eta ikusi zeurien, bai, kurba normala, kortisolarena, bai, egokitzapen fasean, normaldu egiten zala iraietik hasita martxoak aldera. Bai, ze batzutan ikerketan erabiltzen den adierazle importante bat, estres adierazle importante bat da, kortisola. Hormona hori. Horren aktibazioa ematen da, hortxe. Nola aktibatzen da? Aktibatzen da alde batetik estimulu naturalekin, bai? Horrek ez du esan nahi arrisku errealik dagoenik, bai? Gertaiteke egotea, bai? Baina horrela aktibatzen da. Adibidez, bai? Pertsonarentzako berritasuna denak, bai? Berritasun egoera batek aktiba dezake jakimina, beldurra edo erasoa. Hemen dago konplexutasun hori, ezta? Gauza batek aktibatu aldu 3 gauza. Bai, jakimina, beldurra edo erasoa. Eta zeren arabera? Egiten dugun egoeraren ebaluazioaren arabera. Eta guzti hau ere, askotan inkonstienteki, klaro. Ebaluazioa, bai, pertsonak aurrez izan duen esperientziaren eta momentua bizitzen ari denaren araberakoa izango da. Hau da, egoera bat bizi egiten dugu, ebaluazio bat egiten du, zeren arabera gure aurre esperientzia, bai? Zein da gure esperientzia arrisku eta zailtasunen aurrean? Zein izan da, bai? Ze irudi eraiki donik izan ditudan arrakasta eta porrotetatik, bai? Nire historian, bai? Alde batetik hori. Eta beste alde batetik, momentua. Orduan, konplexutasun gehiago sartzen dut, bai? Momentuko aktibazio maila, bai? Nola nagoen ni baldin badau gogo aldarte barean, bai? Agian hartzen dut interesgarri moduan. Honek zesan nahi dau, bai? Pues nik uste dut zerbait klabea dela hezkuntzan eta da umearen baretasun hori, barealdi hori ziurtatzea. Zerbait berria sartzen dugunean. Zergaitik bestela izan daiteke
esartzea interesgarri moduan. Izan daiteke beste gauza batzuk aktibatzea, ezta? Baldin badago agresibo etxetik etorri darako estresatuta odan alakoa, eta bai, aurkezten digu haize polita, ez dakit gelatinak edo dan alakoak, ezta? Ba, gertatu daiteke agresio aldarte horretan aktibatzea erasoa, bai? Edo baldin badago seguru beldurtuta, ba, beldurra sentitzea. Bale? Eingo dugu zuen baimenarekin esperimentotxo txikitxo bat, bai? Zuei heldua zari eta umei ezin zaila hau egin, baina zuei nik uste dut baiet. A ber, posible dan, Bueno, a ber sentitzen duzuen, Altuagoa gutxo bat igual? Posible. ¿Ves? Bai, altuagoa. ¡Oh! ¿Qué tal, Georgie? ¡Qué barco más bonito! ¿Quieres que te lo devuelva? Sí, por favor. Pareces un buen chico. Tendrás un montón de amigos. 3, pero mi hermano es el número 1. ¿Dónde está? En la cama, enfermo. Seguro que yo puedo animarlo. Le daré un globo. ¿Quieres tú uno, Georgie? No está bien aceptar nada de un desconocido. Oh, bueno, yo soy Pennywise, el payaso bailarín. ¿Pennywise? Sí, te presento a Georgie. Georgie, te presento a Pennywise. Ya no soy un desconocido. ¿A qué no? ¿Cómo te has metido ahí dentro? Me ha arrastrado una tormenta. A mí y a todo el circo. ¿No hueles a circo, Georgie? A cacahuetes, a algodón de azúcar, a perritos calientes y a... ¿Palomitas? ¡Palomitas! ¿Es lo que más te gusta? Ajá. Y a mí. Porque hacen pop. Pop, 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 pop. Pop, pop, pop. Ahora tengo que irme. Oh. ¿Sin tu barco? ¿No querrás perderlo, Georgie? Bit te mata. Cógelo. Cógelo, Georgie. Bueno, nola sentitzen zarete?
Beldurtuta? Beldurtuta? Eta zer da egin behar dana orduan? Ondokoari obatu eta besarka bat eman. Baina, bai, venga, bota. Bueno, eta orain, jaitsi da beldurra. Ez da jaitsi? Venga, beste 10 minutu. Venga, ba. Bueno, eskusarekin, besarka datxo bat, ze ona, Vale. Orduan, esan dugu berritasunak, bai, aktiba dezakela jakimina, erasoa edo beldurra, bai? Baina gero baditu dugu ere beste estimulu natural batzuk, bai? Mehatxuzko keinuak, ze aktibatu da hor, barrerrekin? Beste besarkada bat. Igual, bai, izan daiteke beste, bale. Mehatxuzko keinuak, arrotzak diren pertsonak, objektu eta egoerak, iluntasuna, bakardadeak, aktiba dezake, minak, pertsonaia eta objektuak bat-batean hurbiltzen direnean, soinuaren eta argitasunaren bat-bateko aldaketak, ez duzue ikusi dugun filmean, ez? Ez duzu ikusten hainbat elementu, bai, horrelakoak, bai? Zinemagila badakite oso ondo nola gu beldurtu, ez? Badakite hau, nik ez dakit teoria irakurri duten, baina bentsat uste dute asmatzen deuriela, ez da? Altuerak eta mildegiak, sugeak eta bat-bateko mugimenduak dituzten animaliak, bai? Eta animalien letaginak, eta goak, bai? Horregaitik hain famatua daukagu otsoa, ez? Geurean bentsat. Oso letagin interesgarriak dituelako. Aktibatu egiten dago. Bale, baina daukagu estimulu natural horiek, eta gero baditugu kulturalak diezenak edo ikasiak diezenak. Bai? Eta ikasitako horietatik, bai, izan daitezke modu askota ere ikasiak. Orduan, beldurren abanikoa zabaldu daitezke infinitor arte. Bale. Izan daiteke esperientzia traumatikoak izateagaitik, bai? Umeak bizi dituen esperientzia txarretan, bai? Hor gertatu dizen hainbat elementu egiten duena da lotu, bai? Gaizki pasatzearekin, bai? Eta gero baldintzatuta, bai? Orduan, gogoratzen dut, orintxe bertan, etorri dat burura, hitz egiten genuenean honen inguruan, galdetzen genien ikaslei, zer da zuretzako matematika, adibidez. Eta matematika esan, normalean oso zerbait oso negatiboa. Bai? Matematika bera hizkuntza bada, ezta? Eta berez neutroa da, baina esperientzia guztiak, nolabait esateko, margotu egiten dute, objektiboa den hori. Eta kasu honetan zen zerbait negatibo bezala. Esperientzia txarretan oinarritutako zerbait. Eta baldintzatua. Baldintzatua. Eta da nik uste dut klabe bat, nola baldintzatuta gelditzen garen horrekin. Kasu honetan matematika, ikusten dudanean bakarrik matematikaren MA jartzen naiz ja blokeatuta. Mesedez. Zenbakirik ez. Bale, zer ikusia dauka guzti horrek, dauka ze puntutaraino gauzen baldintzatuta, edo noiztik gauzen baldintzatuta, ez? Eta ikerketa batzuk esaten dute, amaren tripan gaudenetik, ez da? Baldintzatuta. Garela, baldintzapen, etengabeko baldintzapen bat, ez? Bueno, hauek dira mekanismoak gero fobia garatzeko, ez da? Eta hemen, ekartzen dutzuete pasarte bat, lagun batena, eta eskartzen dutzet, pasartea matea, ze oso personala da, eta irakurriko tzuet, bai? Esaten du, irakurtzen da zerbait? Ez, bueno, orduanik irakurtzen dut. Itu ze gauzaik gafaken du irakurtzeko, honek ere, badauka bere, bale. Bi oroitzapen lauso ditut.
Lengusuak eiztariak ziren, beraien etxean nengoen, eta izatik bueltan zetozela, egabera bat bota zutela esan zuten. Gero, erakutsi egin zuten. Eta niri ez dakita urpegira hurbildu edo bota egin ziaten, ez dut ondo goratzen, baina horitzapena da odolez betetako hildako txori bat aurpegirane ondoan. Bigarrena, auzokoek oiategi bat zuten, eta beraiekin askotan joaten nintzen beren oiategira. Oioak solte biltzen ziren, eta beren otarretxoak zituzten arrautzak egiteko. Normalean arrautzak bildu eta alde egiten genuen. Ni saiatzen nintzen, distantzia mantentzen eta oiorik ez ikutzen. Pare bat aldiz tokatu zitzaidan oioak jateko hil beharra. Eta hau esaten zidaten. Begira, lepoa moztut ere oinez jarritzen deurie. Eta bai, alatxa egiten zuten, lepoa moztu, burua lurrean geratzen zen, eta gorputza zutik jarri eta oinez jarraitzen zeurien. Soinu arraro bat eginez. Erortzen zen arte. Pasarteak hoiek, kontatu zidan. Bizipenak berriz, nazka, batez ere nazka, eta hurbiltzen baldin badera, beldurra. Oraindik ere bai, noizean behin ametsetan oioak ikusten ditut. Usoek nazka ematen didate, eta mai azpian dabiltzatenean urduri jartzen naiz. Bidean ere saietxi egiten ditut. 18 urtera arte ez nuen oiaskorik jan. Bai, igual, helduarentzako ezain gauza harina dien esperientziak, baina umearentzako, bai, oso beldurgarriak izan daitezken, ezta? Bueno, hortik, garatzen da, izan daiteke fobiak, bale. Beste estimulu ikasiak edo kulturalak, bai? Eta da pertsonaren esanguratsuren jarreda edo erreakzio beldurtia, bai? Askuntzan gurasoek berain beldurrak transmititu aldizkiete seme alabei. Ez dakit esperientzia daukazuen edo kontziente zareten zeuen beldurrez, ez da? Baina transmititu egiten dira. Bai? Zergaitik. Transmititu egiten dira nola esateko, esaten da como contagioz bezala, ez da? Heldu esanguratsuak beldurra hau dauka eta nik hartu egiten dut. Ikasitako beldurra ere bai, orduan. Edo beldurgarriak izan ditezken kontakizun eta mehatxuak. Bai? Mehatxuak beste umeengandik jasotakoak, mehatxuak gurasoengandik jasotakoak, edo irakasleengandik etor daitezkeenak. Mehatxurik beldurgarriena zein da. Bai? Izango litzateke banaketa eta abandonoa. Bai? Eta txarrena, ume bateri izan altzaiona da, ez zaitut gehiago maitatuko. Zergaitik uste duzue. Ez, binkulazioa etenaren mehatxua dagoelako. Bai? Eta binkulazioa umearentzako da bizirauteko funtseskoa. Bale, nola desaktibatzen da, bai? Beldurra, segurtasuna ematen duen pertsonarekin kontaktua egiterakoan desaktibatzen da. Intentsitatearen arabera, kontaktua oso estua eta denbora luzean beharko da edo ez hainbestekoa. Kontaktuaren kalitateak eragin handia du desaktibazioan. Orduan, zeri buruz hitz egiten ari gara, ze presentzia daukagun, ea presente gauzen umearekin gaudenean, bai? Eta presente gauzenean, ea kapaz garen berak, bai, igual ez digu esaten parkatu beldur naiz, bai? Baizik eta adierazten du, gorputzaren bitartez, espresioaren bitartez, komunikatu egiten du, bai? Orduan hori jaso egin behar da, eta interpretatu behar da horrela, bai? Eta kontaktu egin behar da. Bai? Zenba denpora? Ba, segun ze intentsitate, segun ze harreman daukagun umearekin, segun bera nola dagoen. Baina honek, suposatzen duena da, bai, komunikazioan eta kontaktuan kalitatea. Nola egiten dugu kontaktua? Ume bakoitzarekin. Horrela desaktibatzen da. Bale. Eta zer gertatzen da, ez bada desaktibatzen, angustian, gelditzen garela. Bai? Esan dugu, aktibatzen da beldurra, bere joera izango da desaktibatzera, baina ez bada desaktibatzen, bitartean angustian gauz. Angustian. Angustian zesan nahi du, gauzela angustian, goratzen duzu, ez? Ikuspegi neurovegetatibotik, gorputza dau, zertarako pres. Bai? Pues dau, pres iez egiteko. Baina iez egitera nora? Si ez badago ezer eutxiko didanik, ezta?
angustiari buruz ari gara. Eta, hirugarren ideia izango litzateke, horretaz gain, beldurrak kanporatzeak, bai, proiektatzeak lagundu egiten duela, bai, lagundu. Umeen kasuan, asko kasu gehienetan jolastuz, bai, errepresentatuz, marrastuz, kontakizunak entzunez, izango litzatekena. Daukagu, hortxe, ez da, jolasten dutela zezenak daukan, bai, beldur alde hori, ez da, jolastu egiten dugu, beti komentatzen duguna, zer egin badu, umeak ez aurrezkuntzan, ez lehengo jolastu egin behar du, gero jolastu egin behar du, bai, eta hirugarrenik jolastu egin behar du. Vamos, jolastu. Da, berak munduan, ume garenean horrela bizi dugu mundua, bai? Jolastuz, bai, antzestuz edo, ere bai, dramatizatuz, bai, marrastuz, bai, modu desberdina proiektatzeko barrukoa, eta hori da behar badaukaguna, bai? Ez bakarrik umeak guk ere bai, guk ere behar hori daukagu, bai? Barruan gelditzen dana usteldu egiten da. Daukagu beharra botatzeko, guk nola egiten dugu rolloa soltatzen, hitz egiten, bai? Fijatzen baldin bazarete, bizitzaren erdia lo pasatzen dugu, eta beste erdia hitz egiten. Raka, venga, dale que te pego, bai? Ostea, zelango beharra hitz egiteko, venga, egunero, bai? Bai, nire barne mundua, nire dena, bum, kanpora, bai? Horretako interesgarria da belarri on batzuk aukitea aurrean, raka. Edo, zer da umeak ikusten duena ipuinetan, ez? Tartalo, ez? Ipuinetan egiten duena, umea da ikusten du mundu bat, berearen, nola bit esateko, antzekotasun hori daukan mundu bat, ikusten du kanpoan, ipuinean, historia baten, bai? Non historia horretan aktibatzen da beldurra, bai? Desintegrazio, beldurra arkaiko guztiak, ez komentatu dituztenak, bai, Jon eta Mirtak, bai, hor ikusten ditu. Baina ondo bukatzen da, klaro, nola baita esateko, desaktibatu egiten da beldurra. Bai, txerritxuen ipuinean egurra ematen diogu otxoari, bueno, otxoa dau beti tartean, ez dakit gaixoak ze kulpa daukan, otxoa, baina, letaginak egitearren. Bueno, zer da gertatzen dana, bai, ikusten du, interesatzen diako, ez? Eta interesgarria jakitea, zei puin diez umeantzako honak, pues, ez? Kontatu berriro, horiek, ez? Egote esan, zei, gustatu jatzu ipuina bai oso interesgarri izan da, baina bihar berriro txarritxoena, ez? Naiz eta txarritxoan ipuinak, parentesi artean, lanarekin hor badago moralina bat potentea dana, lanaren kultura hori, baina, proiektatzea, bai? Proiektatzea izango litzateke gaia. Baina, esan dugun bezala badauz desberdintasun individualak, bai? Batetik genetikoak diezenak, genetikaren transmititutakoak desberdintasun horiek badauz, bai? Baina gero badauz ere baldintza neurologiko batzuk, bai? Desberdin egiten gaituena. Bat da gaitasuna, degnon daukaguna, baina modu diferentean, eta da estimuluak filtratzerako gaitasuna, bai? Baldin eta sentsibilitate handia, sentsorial handia, baldin badauka umeak, bai? Orduan eta zailtasun gehiago dauka filtratzeko hainbeste estimulus, bizigaren mundu honetan gauz estimulus beteta, bai? Argia, jendea, objektuak, pila bat, bai? Horregatik esaten da, bai, zehan da, badauz, test batzuk hor ikusteko, bai, ze puntutoraino umeak filtratzen dituen estimuluak, edo nola filtratzen dituen, bai. Eta ez badago filtrazio handirik, bai, importantea da hori jakitea, ze igual ume horiek, batez be, lehengoko urtean, bai, lehengoko hilabetetan beharko lukete oso ondo zainduak egon, bai, nahi dut esan estimuluen aldetik, bai. Horretik nik uste dut ere, 0 bata,
jartzen dugun espazioak oso zainduak izan behar diesela. Bai argitasun, zarata, usain, jendea, bai? Osea, behar ditugu, hor dago, nola esateko, auskor, noiz gara auskorren, etapa horretan, ez? Zero, lehenengo 6 hilabetetan, lehenengo 3 urteetan. Orduan, nik uste dut hor, behar diela, bai, ez badakigu ere, espazioak non, ez dagoen jente asko, ez dagoen kriston movimendua, ez dagoen, osea, espazio zainduak, ez? Eta gero ere, diferentea gara oitze gaitasunean. Zer da oitze gaitasunean, bai? Estimulo bat, behin eta berriro, zarata bat behin eta berriro, errepikatzen danean, bai, badaukagu gaitasuna, bai, ez hautemateko, bai? Dakoazu zarata bat egiten da, nola esateko nabarmentzen zaigu zarata bat, baina errepikatzen da, eta azkenean, da, oitze prozesu bat bezala, ez da? Oitze prozesu horretan, kasi igual ez dugu ez da zarata entzuten. Bale, segun nolakoa daukagun oitze prozesu hori, izan daiteke beldurra aktibatzea errezago pertsona batzuengan, ume batzuengan, edo beste batzuengan. Bale. Bale, beldurra ez da soilik kanpoko egoerengatik aktibatzen, barrutik ere aktiba daiteke. Badugu etorkizunean gertatuko dena irudikatzeko gaitasuna, eta etorkizuna orainera ekartzen baldin badugu, etorkizuneko hori mehatxagarritzat, beldurgarritzat hartzen badugu, orainean beldurtu gaitezke. Esan nahi du honek, denok esperimentatu dugu, daukat, ez dakit, azterketa bat datorren astean, eta da matekoa, adibidez. Zer, gaitasun hori pertsona badaukagu, gu gara denporan zehar bidaiatzen dugun pertsonak, joaten gara oroitzapenetan iraganera, baina gero gai gara proiektatzeko etorkizuna datorren astea, datorren urtea, datorren, hori biltzen gara, nolatan esaten dut, ondo da hori bidaiatzea, baina importantea orainean, bizitzea. Baina gaitasun hori hartzen baldin badugu, datorren astean daukat ez dakiz zer, gaizki irtetzen baldin bada ez zaie gustatzen, edo ez dakiz, milaka ideia, etorri alzaizkigu negatibo, mehatxugarri, ideia horiek, ekartzen baldin baditut orainean, zer da gertatzen dana? Orain aktibatzen dudana, beldurra. Klaro, baldin badago orainean, ez, baina etorkizuna, beltz hori ekartzen baldin badut orainean, orain aktibatzen jat. Orain aktibatzen jat, baina ez daukat nola baita esateko, ez dago aurrean ez daukat beldurra ematen didan egoera edo estimulo hori. Ez dau, baina aktibatu egiten dut. Orduan egon naiteke, nola baita esateko, estres eta antxietate eta angustia horretan. Eta imaginatzen dut denok bizi izan dugula estres eta antxietatea, ez da? Estresa, antxietatea, angustia, guzti horrek dauka beldurrarekin zerikusia. Orduan oso lotuta dago horrekin. Buelta pare bat emateko dinot. Denok ere. Bale. Eta guzti honekin, horrela, simpleki azalduta beldurraren ikuspuntu hau, guazan begiratzera ber, eskolan ze egoera eman daitezke, beldurrarenak. Adibidez, esan dugu, pertsona arrotzak, egoerak, bakardadeak beldurra sortarazten dutela, Zein egoera, adibidez, trantzizioetan, Trantzizioak, lehenengo aldia, egokitzapenari buruz komentatu dugu, ez da? Non, pertsona ez ezagun batekin gelditzen aizen eskolan, ez ezaguna, bakardadea, zer aktibatuko da? Pues beldurra, noski baietz. Horregatik esaten duguna da, egokitzapena ez dela oitze prozesu bat, da, nola baita esateko trasbase bat, segurtasun trasbase bat, familiko segurtasunetik eskolako segurtasunera. Horregatik zaindu behar dira, transizioa horiek hainbeste. Horiek gehi
eguneko transizioak, gehi asteburuko transizioak, gehi oporretako transizioak. Transizio guzti horiek, interesgarri izango litzateke, ondo zaintzea, ze aktibatu alda, beldurra, errez, nola bitezateko. Bale, zer gertatzen da umearen arduran beste heldu batzuk sartzen dizenean, batzutan, bai, klaro, pertsona bateri atxekitzeak denpora dauka, ez? Esaten dugunaren arabera, 6 hilabete, 7 hilabete behar ditu, bai, jaio berriak bere amarekin, bai, edo zaintzailearekin atxekitzeko 6 hilabete. Oria, ez, con la primera figura de apego 6 hilabete, eta con las restantes, eta eskolakoak, bai? Karo, baldin badira segurtasun iturri, bai? Ez badago segurtasun iturririk nola bizi du umeak eskola? Angustiaz, angustian da, dudari gabe. En angustia. Eta angustian gauzenean, zer nahi dugu egin? Pues ez egon, en angustia. Ez? Ospa. Ospa, hori da. Orduan, hori aintzat hartzea, ez da? Izango litzateke. Ze heldu sartzen da norekin, ez? Edo ez dakit, igual, ez, sustituzioak, bai? Egiten dira sustituzioak, nola egiten dira sustituzioak? Orain ez dau, tortzen da beste pertsona, berri bat, bai? Eta, nola egiten da hori, bai? Edo komedorekoak, ez? Nolatan, esaten danean, igual, ez? Region eta, ez, komedorekoak, sukaldariak, proiektuaren zati dira. Pues, claro, ez que ez badira, ez da? Izan behar dira. Eskolako pertsona guztiak, ez da? Izan behar dira. Bale. Esan dugu ere, gauza berriek aktiba dezaketela, ez da? Duan hor daukagu, ez? Esperimentazioa, beldurra, hor dago beti dialektika hori, bai? Esperimentazioarekin eta beldurrarekin. Dira, antagonikoak dira. Bai? Beldurraren aktibazioa handia baldin badago, ez dago esperimentaziorik. Bai? Esperimentazioan baldin badau disfrutatzen umea, ez dago beldurrik. Bueno, nork irabazten du, bai? Esan dugu gauza berriek, bai? Orduan, proposamen berriek, bai? Mirta komentatu duena, proposamen berri bat, interesgarria sartzen dut, bai? Prestatu aldut guzti hori. Eman aldiot buelta pare bat horreri. Segurizatu aldot umea, bai? Ikusi aldot zelan dagoen, bera. Interesgarri izango litzateke, bai? Nik uste dute hezkuntzan beti komentatzen dudan ideia, ez? Uste dute egin behar dela gauzak aurreikusi. Horretako lan prebioa dau, bai? Ze gertatu alda? Ze gertatu alda gauza berri hau proposatzen duana? Ze gertatu alda espazio honetan? Ze gertatu alda material honekin? Ze gertatu alda? Bai, ze aukerak dauz? Agian ez dut asmatzen. Baina pentsatzea gertatu daiteke ume batzuk, bai, beldurra aktibatzea, bai? Orduan, zer egin beharko nuke? Nola prestatu beharko nuke, bai? Nola ume guztiak ez? Sartzen izenean eskolara lehengoko momentutik, bai? Nik egingo nukeena, izango litzateke, aseguratu, seguru dauzela. Baretasun emozionalean dauzela. Zenbat denbora behar dudan? Berdin zait. Hori da importanteena, lehentasuna, bai? Gero aurkeztuko dut gelatina. Baina, interesantea, bale. Berritasunak, bai, irakasleok sartzen ditugu eskolan, bai, eta ez badugu hori aintzat hartzen, ume batzuen kasuan beldurrean sartzen dira. Eta zer gertatzen da, beste kasu batzutan, umeari berak alduen baino eskakizun handiago duen zerbait egitera behartzen dugunean, bai? Ze hor daukagu guk helduok arriskua, oso arriskutsua gara, nik uste dut, bai? Ze batzutan pentsatzen dugu igual ez hainbeste umearengan, gugan, zer nahiko genduken lortu, edo, bai? Edo kurrikuluna bete behar dugula, edo ez dakit, bai? Eta hor arriskua daukaguna da sarkorrak izateko, ez? Eta sarkorra izatea zer da? Sarkorra izatea da aurrean duguna ez ikustea.
baizik eta ikustea nahi duguna. Bai? Eta hori eskolak arrisku handia dauka. Bai? Ze nahi ditugu, definitzen ditugu, nolako umeak nahi ditugun. Eta orduan, definitzen dugunean hori, gero, saiatzen gara hori lortzen. Eta horra arriskua da usarkorra izateko. Hau da, ez ikusteko aurrean dudan pertsona, eta ikusteko izan beharko litzatekeena. Eta ez badu neurtzen guzti hori, bai, gertatu alda nik jartzea umea, egoera beldurrezko egoera batean, edo aktibatu dezaken, beldurra aktibatu dezaken egoera batean. Bale. Gehiago, umeen beldurrak. Eta guk nahi duguna egin dezan mehatxuaren pedagogia erabiltzen dugunean, bai, orain galdera hau izan zintzoak, nork ez du erabili mehatxuaren pedagogia. Altza eskua. Nik ez da, erabili dut. Nork ez du erabili. Ni Kristo, zintzoa sari. Gaztetxoak. Bai, fija baietz. Bueno, edo ez, igual. Bale. Mehatxuak, bai, hau hausnartzeko. Mehatxatu egiten ditugu, bai? Atxore kontatzen nauen anekdota ez. Arainon praktiketan, egiten dugu praktikaren inguruko hausnarketa, mintegiak, bai? Kasleek ekartzen dituzte beraien praktikak eta aztertu egiten ditugu. Hausnartu egiten dugu, nola ez? Eta orduan, batek kontatzen zeuen nola, eske umeak kasu gehiagrik ez, eta orduan, jode, pues, besteari izaten, pues, igual egin alduzu guk egin genuna, guk izan genion bitu. Edo egiten duzu, edo bestela zure hartxatxo hau, eraman gu beste gela batera. Digo, ba ondo ez, nahiko leguna, politxa, hartxatxoarena, baina berdin, toma, ez? Mehatxua berdin. Bale, mehatxua, nik uste dut hau, pentsatu beharko genukela. Uste dut dara gure impotentzia, ez? Ez dugu lertzen umea, ez da gizer bakin hor, baina nahi dugu berak egitea guk nahi duguna, bai? Eta nolatan handiagoa garen, eta bera hain txikitxoa, ba, mehatxatu egiten dugu. Zertarako balio du? Pues zuek atara ondorioak, ez da? Esan dugu ere bai altuerak beldurra sortarazten duela, bai? Eta, bueno, hori jartzen du psikomotrizista bakite hori, ez? Espalderetara edo alturetara eta salto egin behar dutenean, bai? Nolatan, umea egoltzen dan, ez? Beldur horrekin, ez salto, bai? Edo gu geuk, ez? Gu geuk altura batean itxasoa salto egiten dugunean, ez guaz, alo loko, ez? Begiratzen dugu, oize alturita, o trampolinetik, zer da, ze prozesu bizitzen ari gara, bai? Nahi dugu salto egin, esaten genuna lehen jakimina bai, esperimentazioa bai, baina aldi berean beldurra, ez da? Bueno, segun nork irabazten duen, gauza bat edo beste gertatzen da. Edo aniztasun funtzionala duten umen kasuan, bai? Kontutan hartzen dugu nora beldur daitezkeen? Edo aurre ikusten dugu, noiz gertatu daitekeen? Nik uste dut, kasuak eta esperientziak entzunda eta praktikatik ekartzen duten materiala aztertuta, bai, kasu batzutan, hori gertatzen dela, ez dugula aurre ikusten, ez? Ez ditugu aurre ikusten hainbat egoera, eta orduan gero umeak, bai, beldurretik eta, ba, izan daiteke ere, mehatxupetik ere zora pasatzea, edo beldurtuta gelditzea, edo dan alakoa, bai? Bale, espazio zabaletan ume asko dauzenean, bai? Gaur egun, ez? Badago berrikuntza hor, ez? Gure aurreskoletan, bai? Bota dira pareta asko, bai? Baina, kontuz, kontuz, nahi dut esan, ze ume asko dauzenean, bai? Manifa bat ume dauenean, bai? Ba asko, nola bizitzen dute, bai? Ze horrek aumentatzen du, handiagotzen du, probabilidadea beldurra aktibatzeko, ume batzuengan. Ez denengan, baina ume batzuengan bai. Eta ikusi barko genuke hori, nik usteot. Prebenitu,
bai? Edo beste ejemplo bat, ez da, hau da nik ikusi nuena, bai, aurreskola batean, herri batean jaiak izan bazien, eta, bai, alderdi kultural hori, ez da, umeari erakustea, bueno, herriko personaiak, ez, eta zan personai bat, apur bat, bueno, ez dakit erentzuge bat, edo lako zerbait zan, eta orduan ezitzaiakin zuena zan, mozorrotu zan, batean, sartu zan gala batera, mozorrotu, irten zan, eta besteen atzetik ez. Eta nola goratzen dut, nabarmenki ez, nola ume bat gelditu zala, bai, paretaren horpegauta bezala, bai, que no haciéndose el invisible, horrela, baina aurpegia izugarria zan, osea, egon zan isil-isilik horrela, eta bestea, eta bera horrela, ez. Claro, importantea da, ez, nahi izan nik uste dut hausnartzeko, ez, zer dan importante eta zer ez, bai da importantea alderdi kultural hori, bai, baina hori jartzea bestearen aurretik iruditzen zaite ezetz. Bai? Edo ez, gustatu jat, bai, Mirtak jartzen zeuen hor disfrazatuta eta nolatan espektakulora eraman behar ditugun aurrak, bai, herriko, ez dakiz zer, bueno, edo inauteriak edo odan alakoa, bai? Eta galera da, eta non gerditzen da hor pertsona, bai? Bai, espainolez leteko, ke pinta el crío, bai? Normalean, nada, bai? Ezerrez. Nik uste dut hori ere badala, ez? Zaintzeko. Eta ez, nago hitz egiten ume guztietaz, ez? Baina nik uste dut ume guztiei eman behar diagula erantzuna. Batzuei agian ez, zai aktibatzen beldurrik, ez dauz angustian, baina beste batzuk bai. Eta ezin zaigu eskapatu umerik, ez? Ezin dugu utzi ume bat angustian, nik uste dut ezetz. Saiatu behar garela behintzat, Benetan, baina. Bale, beste galdera batzuk egingo ditut, 5 minutu ditugu eta, bale. Gurasoen beldurrak, ez? Bueno, gurasoen beldurrikin lotuta, gurasoak, bai, aktibatzen zaila batzutan babes jokabide hori, ez da? Gurasotasun hori. Bai, eta da, arriskuetatik babestea, bai? Izan daitezkenak arrisku errealak edo ez, bai? Eta hor daukate, bai, gurasoak, objektu batzuen esplorazioan, bai, arrisku jolasetan, borroka jolasetan, bai? Ostra, muga jartzen ditut, bai, ez, bai? Nola jartzen ditut muga hoiek, guraso bezala, eta noiz jartzen ditut, ez? Edo, besteengandik babesa, ez? Umea, eraso izatearen beldur naizelako, bai? Bale, guraso modura, ez? Gaizki egitearen beldurra, bai? Naiz eta irakasleari ez diodan esaten, ez? Eta, klaro, irakasleare jartzen baldin bada aditu paperean, bai? Eta esaten dit, zer egin behar dudan, bai? Esango diot, bai, klaro, ez? Zuzenean, batetik joan eta bestetik. Klaro, horrek esaten dit guraso bezala, gaizki egiten ari naiz, bai? Ze guraso klasenaz, ez? Bueno, hor dago igual rol hori ez dut hitz egingo gehiegi, baina izango litzateke nola jartzen dan irakaslea gurasoen aurrean, ez? Eta interesgarria da ez jartzea ditu bezala. Ez jartzea. Ez esatea besteak zer egin behar duen. Ebaluazioan irakasleak dena ondo doala esaten ez badit, zer egiten egin naiz gaizki guraso moduan, ez? Eta honek guzti honek ze ondori izango ditu nire umearengan, bai? Edo zer gertatzen da gurasoak beldur direnean beraien umea nola egongo den eskolan, bai? Atzo esaten nuen bezala, ez da? Usten dugu gure altxorra, bai, gure gauzari preziatuena, ospa egiten dut, nola egongo da, bai? Eta hor nik uste dut, bai, beti egokitzapena esaten dugu umearena, baina egokitzapena gurasoan ere behar dugu, ez? Guraso asko kagian bizi dute angustiaz hori. Ordan hor, zerbait egite interesgarri izango litzateke, bai?
edo berrikuntza sartzen ditugunean, bai? Eta gurasoak ez daudenean seguru nola moldatuko dan beraien umea, bai? Bale. Beste galdera batzuk gurasoen beldurren inguruan, ez? Adibidez, eta ez bada beste umeekin ondo moldatzen kezka, izan diteke gurasoena, ez? Edo beldurra. Eta jotzen baldin badau, eta baztertzen baldin badute, eta negarrez pasatzen baldin badu eguna, eta ez bada kapaz ikasteko eskatzen diotena. Edo ikusten ari naiz, nireak ez duela egiten horrek edo besteak egiten duena, ez? Lortuko du egitea, noiz lortuko du egitea, atzerapena izango du, bai? Eta eskolan zerbait baldin badauka aurrak eta ez digute esaten, bai, benetan, zer daukan, eta irakasleak ez badio behar duen, ez, nire umeak behar duen arreta jartzen, ez badio jartzen, bai? Eta ez badute ongi prestatzen, bai, lehen hezkuntzara joateko. Eta ez badaki irakurtzen eta idazten, eta matematikako oinarriak edo, bai? Bale, beldur horiek ere izan daitezke. Eta irakasleen beldurrak, bai? Igual, eta askotan komentatzen dana, ez da? Astoratzea, deskontrolatzea, bai? Pentsatzen baldin badugu, deskontrolatzen baldin badira zer demontre egingo dut, bai? Eta askotan erabiltzen duguna da kontrola, bai? Eta zerbait gertatzen zaio umeren bati nire ardurapean, bai? Eta azten baldin badira elkar joka, bale? Nola bizi du nik agresibitatea, bai? Nola bizi ditut jotzen duten ume horiek, bai? Nola bizi dut hori. Eta ez badut ondo reakzionatzen egoera desberdinetan, bai? Eta gurasoak etortzen bazaizkik kontuak eskatzera, bai? Ze askotan irakasle entzun da, gurasoekin bilera, kontuak eskatzera. Edo pentsatzen baldin badut ez naizela irakasle ona. Edo, eta zuzendaritzak eskatu duena egiten ez badakit, bai? Eta eskatzen badidate ez dakidana, benga berrikuntza, fitxak eta liburua fuera. Eta orain? Orain? Klak, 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 klak. Zer egiten dut? Zer egiten dugu? Nola lan egin behar dugu amendik aurrera. Eta ez badakit hori egiten. Arriskuetatik babesak, bai? Arrisku jolasak, borroka jolasak, nola bizi ditut borroka jolasak? Lasaitasunez, nork bizi ditut borroka jolasak, lasaitasunez? Altza eskua, bale? Eta nola bizi dut nik eriotza? Edo nola bizi dut sexualidadeanik? Zer gertatzen da? Ume baten familia, ama, aita edo titamona, odanalako hiltzen baldin bada. Nola? Tabu horiek nola bizi ditu nik? Eta berrikuntza prozesuak, bai? Zer gertatzen da berrikuntza prozesu askotan, bai? Asaltzen dela hitz famatu hori, eske, ez? Bai, baina eske, bai? Dion, irudikatzen dut apurra eta resistentzia badaula. Resistentzia al cambio, zergaitik, aldaketa zergaitik sortzen duelako, zer beldurra sortzen dugu. Bai? Hor dago, karo, hori ez bagara konturatzen, egiten duguna da, kanpoan ikusi, nola baita esateko, barruan dagoen zerbait, ez da? Hori ezin da, hori da oso zaila edo. Bueno, dan alakoa, berrikuntzak, ez? Berrikuntza prozesua gaur egun hain bogan dauena, ez da? Hainbat resistentzia aldatzeko, bai? Bale. Zer sortarazten digu garun paralisia duen ume batek? Zer sortarazten digu ez ezaguna den zerbaitek? Zer sortarazten digu? Beldurra. Eta zer egiten dugu beldur horrekin, hori da, ez? Kontzientzia hartzea. Zer egiten dugu beldur horrekin? Hartu zuk auxiliarra zarela, edo hau ez da nire umea dia normalituak. Besteak ez.
hausnartzeko besterik ez, eta berdin, zer entzumenen urritasuna duenak, edo bere hizkuntza ulertzeko zaitasuna daukagun pakistandarrak, ezta? Ez du hitz egiten, baina komunikatzen du. Bai, baina ez du hitz egiten, ja, baina komunikatzen du, eta zer komunikatzen du. Baina ez du hitz egiten. Bale, eta non bilatzen du irakasleak segurtasuna? Hau dago beste zerbait, ez? Irakaslea da segurtasun iturri, baina, eta bere segurtasuna, interesgarri izango litzateke igual hori, ez? Eskolako helduen arteko zaintza komunitate bat bezala, komunitate bat, baina komunitate bat elkarri zaintzen diogunak, bai? Bai, beldurgarrenean, joateko, hitz egiteko, bomitatzeko, bai? Zaintza komunitate bat, bai? Irakasle seguru bat, bai? Irakaslea emozionalki barea dena, bai? Orduan gai izango da beldurra desaktibatzeko asko zera errezago, ez? Hori lortzen ez badu seguridadean, bai? Antxietatean baldin badago, angustian baldin badago, oso zaila izan alda guzti hori. Orduan honek ere eramaten gaitu norberaren zaintzara. Eskerrik asko, Alexander.